egiteko modu erraz eta dinamiko bat. Euskal Herritzan euretzea da. Euskaraz bizi eta euskaraz gozatu eta euskaraz elkar ezagutu. Hau bizi eta belarri prest. Euskaraldia niretzat da euskaldun berrientzat etorkizun handiago izateko aukera. No sé lo que es euskaraldi. Euskaraldia da 11 egunetan zehar aurrera eramango den ekimen bat, elkarte desberdinek antolatuta, eta bi aukera daude parte hartzeko, bata izan daiteke belarri prest eta izango litzateke entzule moduan edo parte hartzea, eta bestea aho bizi eta izango litzateke parte aktiboan edo hitz egiteko prestutasun hori erakustea. Zelan hartu parte? Norberak ikusi behar dauzelako indarra daukozan, azkenean rol biet direz garrantzitsu ez, rol biek emoten dabe euskeraz berbaiteko eta euskeraz biziteko, baina hau izin kompromiso azkenean da, 11 egun horretan euskaldunak direzen persona guztiekaz euskeraz egitea. Orduen zu horre badeko lako prozesua, esan, kapasa izango naz edo zein neurritan. Eta belarri prostak hartzen dagoen kompromisoa da, euskaraz osentzen dago guztiari euskaraz erantzuteko eta era berean berabe alik eta gehien erabilteko. Orduen segun eta persona bakotza zein momentu vitaletan dagoen, igual bat edo bestean aldeko aukereko leuke. Euskaraldiaren espiritua da, egiten den guztia onerako da. Ze gauza asko dauz egiteko, edo aldatzeko, eta orduan egiten dena behintzat onerako da, ez? Eta onerako izango da. Azkenien euskara sustatzeko ekimen bat da, eta ez dakit, azkenien euskarara hurbiltzie. Batetik euskaraldiko 11 egunetan saiatutea gurbet euskarari presentzia gehiago emotea unibertsitatean, eta entzun daitela bintzet 11 egun horretan, zen ikuste dut azkenean, olako kontagioa sortzen da, ez da, zuk euskaraz entzuten bozu jentea, besteak igual hasiko direz, eta beste alde batetik bere euskaraldian prestakuntza berabe, ez da jente animetea, ikasleak, irakasleak, langileen agatariko animetea, eta sortzea olako giro bat bere bai, eta jenteak ezagutu daien euskaraz bizi gure dauen personak, unibertsitatean baitan, eta honek aktibatu, ez da? Eta, nik bebai arnazgune moduen ikusten dut, ez? Euskara arnaztuan lan beste ekimen bat, ez? Bai esan, nahiko modu naturalean. Bilbon euskaraldia ingo zan, hor nibe sartu nintzen Bilbo euskaraldiko horretan, eta sektoren lantalde bat izan, eta ideia zan, Bilbo mailan enpresa, universitate eta esparru ezberdinetan euskaraldia behiteko, eta azkenean gupe badarago zena urtetsu batzuk euskara bultzatu gurean deustun, argi ikusi gendun, aukera politizimo horretzik. Hasiera batean sortu zen horlako batzorde eragile edo deitu aldogun bat, ez? Behar bada garrantzitsua izan zen, deialdi bat egitea, horlako batzar ireki baterako jenteari azaltzeko, unibertsitateko jenteari azaltzeko zer den euskaraldia, eta bigarrenez eskatzeko batzorde lan talde horiek sortuko zirela eta lan talde horiek esatzeko. Egia da gero, alegin berezia egin izan dela, unibertsitate osoko arlo desberdinetako jentea eta estamentu guztietako jentea parte hartu dezan horrelako batzorde eragile bat osatu gaz. Azkenien, ezinbeste gozat ikusten dut, hau da, danok parte hartuko badou, ez dakite, bai ikasleok, ikasle ordezkarizek, ez dakit zuzendarizek, rektoretzak eta barrez, bestela, klaro, bai ikusten dut horre, danok parte hartzi ezinbesteko dala. Jente askok agertu du bere burua prest eta gogotsu, lan talde horietan aritzeko, sartzeko. Ideia asko dago eta ideia horietatik aukeratu egin beharko ditugu, zehaztu baino lehen. Baina badirela ekintza
ideia asko daudela eta beraz ideia asko horietatik batzuk behintzat martxan jarriko ditugula, seguru ego. Illa izango litzike, bere bai, unibertsitatean dauzen personak eta unibertsitatean dauzen pertsona ezberdinek egiten dauzan gauzak aprobetxau eta horrek eroan euskaraldiko egitaraura. Batetik, adibidez, menditalde bat hau deustun eta menditaldeko irteeran euskaraldi eguna ingo dabe, beste alde batetik, ikasle bat bertsolaria dena animau da olako bertso musikatu saio bat eitia, hor behitu bandakoa padauz nik ez dakit animako diren zozertara. Apur bat izango litzike animetea jentea bertakoa, ez da unibertsitatean dauzen musiko, bertsolari, olarkilari, danatarikoa. Izen ematea gure duguna izta euskaraldian, jente asko euskaraldian emon dago herrien izena, baina deustu gure dugunez euskaraldia modu aktiboan aurrera eroan, eskatzen gabe izena da izena moteko deustuko unibertsitateko linkean edo papel bitartez, baina unibertsitatean. Horrek ez dago esan gero herrian bez dozunik parte hartuko, ezta? Orduen Bilboko deustuko euskaraldiko linkean. Aukeratu ninduten, ni jakin barik eta kuriosoa da, zenien naiz unibertsitateko langilea. Narkopikoa izan da, kuriosoa izan da. Nik uste dut aukeratu nautela, nik hemen beti egiten dudala euskaraz eta beti bultzatzen dut euskararen erabiltzea. Eta horregatik, eta nik jarraituko dut nire betiko jarrerarekin, eta oso pozik nago aukeratua izateagatik, noski. Niretzat be, da pixkat errekonozimendu bat, ezta? Ni euskaldun berria naiz, eta ni hasi nintzen ikasten euskara 26 urterekin. Orduan, hortik aurretik enekien ezer. Eta, niretzat, onaino heltzea, oso polita izan da. Nik euskara maite dut, orduan, euskal zalde batentzat oso polita da hori, aukeratua izatea horretako, noski. Bueno, me parece muy importante que se pueda difundir el euskera en la universidad porque somos muchos los estudiantes que venimos de otros países que no hemos escuchado antes el idioma o no hemos tenido un contacto tan fluido. Entonces, primero en ese sentido, difundirlo con quienes llegamos al país y también para que se mantenga vivo entre quienes lo hablan aquí. Es una buena forma de hacerlo. Uste dut jende guztiak parte hartu behar duela alakoetan, orain euskarak jende asko badaki, baina arazoa izaten da utzi erabiltzen dela. Orduan, edozein ekintza hau bultzatzeko, erabilera bultzatzeko, oso importantea da. Eta ganera, hau polita Euskal Herria mailan egiten da. Orduan, sustatzaileak izan dira erakunde desberdinak, eta baita Nafarrakoak edo baita iparraldekoak ere, eta nik hori oso importante ikusten dut. Nik uste dut importantea dela euskara bultzatzea, eguneroko bizitza. Hori da pendiente daukagun erronka, ez da? Ezinbestekoa iruditzen zait Deustuko Unibertsitateak parte hartzea euskaraldian, egia delako egun euskaraz delako asko entzuten, tamalez, orduan ezinbestekoa iruditzen zait ekimen hau antolatzea Deustuko Unibertsitatean. Esango nik, ez dakit, animatzeko, lotzak kentzeko, erabiltzen, eta eguneroko lanean normaltasunez erabiltzeko. Hauko lana oso importantea da. Oso importantea da norberak zabaltzea, dakienak zabaltzea. Nik esango notzake Euskal Herri zen euskerie, hezkuntza sistemak mugatzen dauela ezagutzara, hau da euskerie jentiek ezagutzen dauela, baina gero erabilera edo ez dela horrazta igarotzen, ez? Orduan euskaraldia badala holako, euskararen erabilera sustatzeko beste ekimen bat. Importanteena da balioan jartzea, dakiena eta egiten duena. Uste dut, jende askok bere hizkuntz ohiturak apur batean baino espada ere moldatuko dituela. Eta sorpresa asko jasoko dugula. Nik uste dut konturatuko garela, euskaraz behar eman du
garela, ez? Baina ez dakitze horre oztopo asko deko bitartien, ez? Orduen, ez dakit zelan gara ingo da, uste eta maika gunetan kontrolatuko garela, bai, izen lehikela. Baina, bero hortik gaur da. Espero dut aldaketa positiboa izatea eta euskara gehiago entzutea unibertsitatean. Iba zuen gora Euskaraldia!